Naturala gusta baina, hori da, onde gehiago erakarriko. Ongitorrian gora, ongitorri gure txera. Bideok esaten zuen, hazi, garatu eta eraldatu. Hori izan dagoen funtxetakoa, historia guztian, hazten, garatzen da eraldatzen. Baina, proiektu ambizioso baten garen denean, hori izan barko gara etorkizuna. Bai hazi, bai garatu eta bai eraldatu. Hori ezin besteko da. Eta hau da, horren adibide bat. Gure hazkuntzaren adibide bat. Kriston proiektua da, oso horra da, nolak ez dago momentu onenean gure sektorea, baina nik ilusioa dauka proiektu aurrera emateko eta horreko jendeekin posible da gudia. Egiten duzue une egokian eta behar bat bezala. Eta hori nik opani daike Gipuzkoako eta Euskal Herriko enpresa duzio. Eta begia, hausarri izatea, apustua egiteko. Beraz, nik zorionak ematea besterik ez dago egokuan, Gipuzkoako diputazio osoaren izenen, horamutean izenen, diputatu nagusi bezala, Gipuzkoar guztien izenean, zorionak eta jarraitu behar. Gogoan duela 4 urte elkartu ginela Anboren 50. urte hurrena ospatzeko. Duela 4 urte. Egun hartan, kalitatea, langileen parte hartzea, mundu zabalera irekitzea, berrikuntza eta inbertsioa etengabeko hobekuntzaren oinarri bezala aipatu egin nahi duen. Kooperazioa eta industria uztartzen dira ekitaldi honetan. Alde batetik kooperazioa edo auzolana, hau da gure eredua. Erakunde publikoak kooperatibei eta enpresei gertutasuna erakusten diegu. Gertutasuna arazoak ezagutzeko eta konpontzeko alden neurrian. Baita ere etorkizuneko proiektutan laguntza eskaintzeko ere erakunde guztien eskutik. Mila esker berriro eta zorion.